Musikak ez du adinik, eta herrien arteko mugak gainditzen ditu. Gainera, musikak lagun berriak egiten ere laguntzen du. Horixe erakutsi ziguten guri Laxanbusto taldeko lagunek. Ia elkar ezagutu gabe, gure maite zaitut kanta entzun eta rock bertsio katalana oparitu zigutenean. Eta elkarren lagun egin ginen! Laxanbusto musika talde katalana da. 80ko hamarkadaren amaieran abiatuta, ibilbide luzea eta garrantzitsua jorratu du rock katalanaren barnean. Taldea, 2007ko abenduan etorri zen lehen bizikoz Euskal Herrira. Euskal Herriaren antxandia duen herria da Katalunia. Herri txikia dira bilak. Kantauri itsasoari begira dago bata, eta Mediterraneoari begira bestea. Eta bi ertzetan dauden arren, Pirinio mendiek elkartzen dituzte. Tamainaz, Katalunia handixeagoa da. Euskal Herriak haren biereneko edadura du. Gu 3 milioi biztanle gara, eta haiek 7 milioi. 7 milioi katxiporreta! Guk euskara dugu, eta haiek katalana! Pirinioek ez ezik, elkarren ganako begiruneak ere batzen gaitu euskaldunak eta katalanak. Laxanbustoko lagunak maite zaitut katalanez abestera etorri ziren Euskal Herrira. Tastimu kantatzera. Haien musikaren berri ematera eta bide batez gurekin egotera. Aurkezpen kontzertua, paliazook, hainbeste etxegin dugun Tolosako bonberenea gaztetxean eskaini zuten. Gustura hartu gintuzten hango gazte. Baita afari goxoa eman ere. Kontzertuan, elkarrekin abestu genuen Tastimu maite zaitut. Modu berezian gainera, izan ere, Salva, Laxanbustoko abeslaria, euskaraz aritu zen. Eta berriz, katalanez, ikus eta entzune maitza. Koloretako ametsak ez nagoenean, eta ezin loak hartu gau eristen denean. Saltoka hasita egan egiteko gogoa, nire bihotza daupaka ailertzera doa. Quan posem els peus en l'aire, quan posem el cap avall, quan et crido a la muntanya, l'eco em va contestant. Quan et faig en margarides la pulsera de colors, vull mirar-te als ulls i dir-te que el que sento és això. T'estimo molt, jo a tu t'estimo molt. Si estàs amb mi desapareix tot el que has vist. Dia a dia el pintes de colors, fins a la lluna i tornar t'estimo jo. Els meus ulls són com bombetes i els meus llavis riuen fort. No puc amagar el que sento quan em mires tan de prop. Ara ja no sé què em passa, el cos m'està tremolant. El meu cor fa pampallugues i no deixa de ballar. Elkarrekin hor txatarra, margotu